Sí, feliz de que el nombre de Tximis vuelva a estar presente aquí en Hondarribia y en todas partes, ¿no? Al final él nos dio mucho y este torneo es su homenaje. Entonces estoy contenta de que sea el segundo año consecutivo, que haya más equipos, que hayamos preparado tantas actividades fuera del polideportivo, ¿no? Porque al final realizarlo dentro no es lo mismo que la visibilidad que tiene fuera, ¿no? Hay cosas para niños, carrera txiki, que se hará el sábado, talleres fuera y pues invito a toda la gente que se anime a participar porque es para ellos, ¿no? Y sobre todo para él. Agradecer a todos los que han ayudado para que esto sea posible, al Ayuntamiento de Hondarribia, Diputación, Real Sociedad Fundazioa, que tanto me están ayudando, y también a la Federación Guipuzcoana, ¿no?, de Fútbol, que está brindando todo su apoyo para poder llevar esto a cabo y que un año más pues esté creciendo, ¿no? Como equipo, bueno, como momento especial, pues será el pequeño homenaje que podamos hacerle las jugadoras, ¿no? Y eso, lo que queremos es que participe muchísima gente. Hay un equipo formado por exjugadoras de la Real, como Larraitz, Maite Lizaso, Leire Landa, Marina West, jugadoras que estuvieron en la Real Sociedad y que también quieren hacerle su pequeño homenaje participando en el torneo, ¿no? Y me alegra mucho de que así lo hagan, que ellas mismas pues estén dentro para hacerle ese homenaje tan especial. Bai, oso polita, orain dela 2 urte etorri zirenean Aintzane eta Mariasun guregana, ikusten genuen, ez, nesken kirolaren artean, holako txapelketa bat, eta gainera Tximisten omenez, gure alde, prest gaudela, ginela kasu hartan, laguntzeko, eta hemen gaude bigarren urtez, eta espero dut hau luzerako izatea. Bai, batez ere, horrela lortzen duguna da gure emakumeak, geroz eta gehiago kirola egitea eta gero eta gehiagoz ikustea bere bizitzan ere kirola sartu parte hartzea badutela. Bai, ez, Aintzane eta taldekideak izan zuten ideia eta ametsa lehen urtean, hasi zen finkatzen, eta bai, Reala honetan, fundazioaren bitartez, noski, ez, Tximis Realean badakigu denok zer izan zen eta zer esaten jarraitzen duen, ez? Beti zerbait garrantzitsua dagoenean Tximis hor dago gurekin, eta Zubietara juntan dago bere argazkia eta bere espirituan egongo da, ez? Eta emakumeen futbola eta emakumeen kirola sustatzeko, Tximiseri omenaldia egiteko, Realaren lana ere honetan dago, ez? Jendea pentsa dezake, txapelketa txiki bat dela, baina ez dago txapelketa txikirik, ez? Azkenean dena dira garrantzitsuak eta bihotzarekin egiten dienak are gehiago. Bai, azkenean eskertzekoa da bai udaletxeari, bai foru aldundiari eta Errealari, txapelketa hau aurrera ateatzeko, laguntza ematea, ez? Azkenean nesken, kirola, poliki-poliki ikusten dugu aurrera dijoala, handitzen dijoala, zabaldu nahian, baita ere txapelketa honen helburua, ez? Azkenean kirola zabaltzea, neskak elkartzea, ondo pasatzea, lagun berriak egitea, eta nola ez, Tximisten omenez, hemen Hondarribin, hiri oso berezia beretzat eta baita guretzat ere.